Euskara taldea orain dela 5 urte gutxi gorabehera sortu zen talde bezala. Ordu arte bai landua izan zela euskara gaia, baina talde ezberdinetatik, baina ja orain dela 5 urte sortu zen talde bezala, ba pixkat borroka hori ba zentratzeko, eta orain dela 2 urte gutxi gorabehera izan zen ba ja hasi denean pixkat indarra hartzen, jendearen gana iristen. Gaurko eguna, bueno, korrika eguna bezala izendatu duguna, indugu pixkat gure urte guztian indugun lan dinamika horri bukaera emateko bezala. Izan antolatu dugu korrika txikia, pues, korrika antolatu zelako, bueno, ondo segitzen duelako ere bai, eta pixkat horri indarra emateko. Gero prentxaurrekoa pixkat duela aste bat inginuen sinadura bilketa bat, azkenan orai arte saiatu gara modu desberdinetan lortzen euskarazko ikasgai gehiago ematea, baina ez ez zaunitzen ondotik pentsatu ginuen sinadura bilketa bat antolatzea pixkatera ofizialago batean jendeak nahi zuena edo aitzeko. Orduan aipatzeko da, pues aste bakar batean bildu ditugula 1000 bortzun sinadura baino gehiago, eta orai pues nahiko datu esanguratsuak edo lortu ditugu, segun ze karreretan, pues 150 baino gehiagok euskaraz ikasiko zutela erran dute edo adierazi dute. Atxaldan, bueno, ere bai segituko du pixkat arlo sozialan ere bai lan, gure lanketa edo euskararen lanketan ematen dugunez, atxaldan iren dugu trikipoteo bat ere bai, eta bertxo afari bat, ala pixkat egunari bukaera emateko bezala. Eta ere bai erran nahi dugu, bueno, hemen ez dela kitzen gure lana, segituko dugula hemen dikaintzinaren lanean, eta bildu dugun datu guzti horiek plazaratuko ditugula, eta segituko dugula borrokan. Hemengo ikaslei nahi diegu pixkat deitu, ze bat, dakigu badirela euskaldunak daudela izkutuan bezala, orduan gure helburua da ere sortzea euskal komunitate bat, edo denen artean azkenan elkartuz gero, pues errexago lortuko ditugu gure helburuak, azkenan badakigu badela jende euskaraz ikasi nahi duena, eta denen artean elkartzen baldin bagara, pues hori posible dela, eta pues animatzen ditugula gure ekintzetara eta parte hartzera. Azken finean hori da lortu nahi duguna aktibitateekin. Osea, euskaldun asko daude bakoitza bere lagunekin edo, baina nahi duguna da lortu hori euskaldun nupeko euskaldunak elkartzea eta gure artean ba nola baiteko saretze moduko bat edo harreman hobeago bat lortzea.